Zala, azkeneko egunotan udaletzearen baitan hitz egin izan da, ez dakigu oso ondo Bilboko kale edo plaza batek edo Bilboko eraikin batek Iñaki Azkunaren izena izango duela datozen hilabeteotan. Alde batetik, pentsatzen duguna da, eta batez ere kontutan edukita udal hauteskundeak gertu daudela, izaera partidista duen erabaki baten aurrean gaudela. Pentsatzen dugu egokiagoa litzatekela erabaki hau udal hauteskundeen ostean hartzea. Gainera, hiriko erdiguneko kaleetan mota honetako izen ez neutroak ezartzea egokia ez dela pentsatzen dugu. Ez dago aurrekaririk, Bilboko beste alkaterik ez du izan eskalerik ez plazarik Bilboko hirian, eta pentsatzen dugu adibidez nahiko deigarria dela Jose Luis Robles bere garaian 83ko uholdeak egon ostean egindako lana ez goraipatu izana kale edo plaza baten bitartez. Beraz, pentsatzen dugu helburua dela kulto personalista bat egitea Iñaki Azkunaren figurari eta ez alkatearen figura berari. Ikusten dugu gainera alderdi sozialistaren jarrera, nola zinegotzi bat edo zinegotzitza bat izan nahi duela hurrengo legegintzaldian eta horregaitik eskale moduan dabil PNV-ren atzetik. PNV-ren joku zikina egiten dabil, oso agerikoa delako erabaki edo hauteskundei begira hartutako erabaki bat izan dela. Pentsatzen dugu EAJ kezkatuta dagoela, udal hauteskundetan izan dezaken emaitzekin, eta horregaitik Azkunaren txiklea lusatu nahi du bukaerar arte. Norabide horretan, esan bezala alderdi sozialista badirudi edozer egiteko prest dagoela, baina desde luego Euskal Herria Bilduko kideo pentsatzen duguna da irizpide zehatz batzuk esarri behar direla kaleen izendegia arautzeari begira, eta guk ez dugu onartuko bai kale edo eraikin baten aldaketa inungo irizpide objektiborik gabe, konsensuatutako irizpiderik gabe, eta batez ere adibidez, figura orokortu baten arabera egindako irizpiderik gabe. Hau da, erabakitzen bada alkate guztiei izena jarriko saiela, ados ala kontra egon gaitezke, baina irizpide orokortu bat da, eta ez jarrera personalistarik. Hori da, oraindik ez dakigu zein izango den azkeneko erabakia, baina hori da guk defendatuko dugun posizioa.